jartzen ditu. Traba da bizimodu iraunkorraren eta ekonomiaren zirkulariaren bidea. Eta geure poltsikoak urtetan inboldekatzen ditu. Betiko gutxi batzuen mesedean. Baina hori guztia zuek badakizuen. Hain justu, hori badakizuelako antolatu dezuen ekitaldia. Beraz, aprobetxatu dezagun aukera beste gai batez hitz egiteko. Aprobetxatu dezagun aukera hitz egiteko adibidez, erraustegiaren obrak hasi izana, seguruena gutako bakoitzarengan sortu duen etsipen puntuaz. Etsipen puntu hori logikoa da, eta zilegizkoa. Ez lotxatu. Baina gogoan izan, lehen ere hasi ziren erraustegia eraikitzen, eta atzera bueltarik ez zegoela esan ziguten. Eta hala ere, lanak bertan behera erakoziren. Gero eta zailagoa dela, dudarik gabe. Baina inork uste altzuen erreza izango zenik. Begiratu ditzagun gauzak perspektiba pixka batetik. Orain dela 2 bat urte, erraustegiaren proiektua berpiztu zutenean, hori aurrera eramatea paseo militar bat izango zela uste zuten. Oposizioa urte askoan lan egin ondoren, guztiz desmobilizatuta zegoen. Eta hala ere ezer gutxi zegoen lekutik, berriro oposizio mugimendu sendo bat sortu zen. Oposizioaren tamaina ikusita, haiek harrituta geratu ziren. Baina gu ere bai, egia zen. Harritu eta emozionatu ere egin gaituena izan da, nola azken 2 urteotan era guztietako ekimenak egiteko gauza izan garen. Handiak eta txikiak, klasikoak eta berritzaileagoak. Eta gainera, hainbat agenteren eskutik. Erraustegiaren aurkako mugimendua, medikuak, Gipuzkoa Zutik, gurasoz, bakoitza bere modura. Denbora honetan, benetan gauza ederrak ikusi ditu. Ederrenetako bat izan da, mobilizazio guztietan edonora begiratu eta lasarte horiako jendea ikustea. Benetan, portatzen ari zarete. Baina, igual pentsatuko dezue, bai, hori guztia ondo dago, baina mobilizazio asko eta askotarikoak egindare, obrak hasi dira. Jarraitu dezagun gauzak perspektiba pixka batekin ikusten. Obrak 2016 bukatu baino lehen hasiko zirela esan zuten, baina atzeratzen joan dira, besteak beste, mobilizazioek hainbat txapuza administratibo egitea zaildu dutelako. Uztailan gaude, obrak hasi dira bai, eta ez dugutu da egiten edozein momentutan azkartu daitezkela. Baina orain arte behintzat ez du ematen abiadura handia hartu dutenik. Ematen du gehiago hasiko zirela aspaldi esan zutelako, benetan hasteko prezio delako baino. Nola nahi ere, dagoeneko ez gaude 2016ko bukaeran, 2017ko uztailan baizik. Hau da, erraustegia ez da martxan egongo legealdia bukatu baino lehen, haiek espero zuten bezala. Eta hori oso garrantzitsua da, jokoan sartzen direlako guztiz kontrolpean ez dituzten hainbat faktore. Bestela esan da, partida ez da inola ere bukatu. Eta bukatzen ez den bitartean galtzeko aukera dago, noski. Izan ere, hasieratik zegoen galtzeko aukera. Baina irabazteko ere bai. Eta horretarako jokatzen jarraitu behar da, jakina. Gizonak esaten zuen bezala, abandonatzen den borroka da, galtzen den borroka bakarra. Orain baino lehen ere askotan entzun behar izan ditugu. Honek dagoeneko ez du atzera bueltari, alferrik ari zarete, alferrik izerdituko zarete eta antzekoa. Batzuetan, borondate honez eta guzti. Gehienetan berriz, erraustegia inposatu nahi digutenen estrategiari jarraituz, amore eman dezagun. Horrelakoak entzuten dituzuenean, gogoratu jaguarraren eta kolibriaren historia. Ezagutzen aldezue? Ez, kontatu! Bueno, hainbeste insistitzen dezuen ezkero, kontatu egingo den. Gainera laburra da. Behin batean, sekulako sutea piztu zen Oianean. Animalia guztiak, handiak eta txikiak, garretatik ieskaz joazen. Horietako bat, jaguarra, indartsua, azkarra, guapo eta arrosko xamarra ere bai. Halako batean, jaguarrak ikusi zuen bere buruaren gainean kolibria pasatzen, zutan antziko. Ergel hori kontrako bidean doa pentsatu zuen jaguarrak. Handi pizka batera, kolibria berriro buru gainetik pasatu zitzaion, oraingoan garretatik urruntzen. Banengoenik, esan zuen orduan jaguarrak. Nonbait konturatu da kontrako bidean zijoala, eta orain ura ere garretatik
herri iesi da, gainerako guztia bezala. Baina handik pixka batera, kolibria berriro buru gainetik pasatu zitzaion zutarantz. Eta gero atzera berriz beste alderantz. Eta horrela behin eta berriro, behin eta berriro. Harik eta halako batean, aguarrak, jakin mina jota, kolibriari kargu hartu zion arte. Aizu txiki, zertan ari zera? Txoriak honela erantzun zion. Errekara noa, bertan mokoarekin ura hartu eta atzera berriz egiten dut ur horrekin zutea itzaltzeko. Hori entzun da, jaguarrak, gurasokeria puntu nabarmenarekin. Zera, zanzioz, baina inusente. Ez altzera konturatzen zu txiki-txikia zarela eta mokoan eraman dezakezun hor kopuruarekin ezin dezula inola ere zutea itzali. Aizu, erantzun zion, kolibriak, apal-apal bezain humo. Ni neure partea egiten saiatzen ari naiz. Lazer teoriako kolibri maiteok. Erraustegiaren inguruko partida ez da bukatu. Eta jokatzen jarraituko dugu. Geure partea egiten jarraituko dugu. Erraustegirik ez hemen, ez inon. Gora Sorgin jaiak! Orain partida jokatzen jarraitzeko asmo sendoa degula dirazteko, baso erdi bana dango dugu elkarrekin. Bueno.